Gastakin bat, Barrabas deitua preso zen. Bazen ere bertze gizon bat, Jesus deitua. Ura etzen gastagina. Ez du ongiri bezik egin, ura da Jesu Kristo. Jenkoaren semea. Jenkoak, hanbertze maite zuen mundua, eman baitu salbatzaile bat, Jesu Kristo. Nok ere sinetsiko baitu gure bekatuentzat hil izan dela, eta bataiatzen baita, ura salbatua izanen da. Jesus izan da munduan. Mundua arekina da, eta munduak ez du ezagutu. Onartu dueteneri aldiz, eman diote jenkoaren hauk bilakatzeko ala, egan nahi baita, haren baitan sinetsi duteneri. Jenkoa, niok ez du egundaino ikusi. Aitaren baitan dagon seme bakarrak dauku ezagutu arazi. Una bera, Jesu Kristo onbertze ongi eginduena, eta inozanta, hiltzerat kondenatua. Urte guziez, bazen usaia preso zen horbet libratzeko. Pilatuse deitu gobernadoreak galdegin zuen, antziren jendieri. Nori behar dut barkatu, Barabas ala Jesus. Oius hasi ziren, Barabas librazazu. Orduan Pilatusek, eta zer egin behar dut Jesus, Kristo deituaz. Baina nek oiuka lotu ziren, gurutsifika zazu hori. Eta zer plazera haitu duelarik Barabasek libertatean eman azela. Baina Jesu Kristo kurutsifikatua izan da haren partez. Denak sortua gare gaizkaren presonier. Ezen liburu zainduak ero evangelioak dio. Ez da justurik bat ere ez. Baina Jesus etorri da mundurat, oinaze izigariak jasan ditu gure arimako eta gorputzeko libertarearen emaiteko. Egan nahi baitu, nor ere sinesten baitu Jesusek bere odola isuri duela gure bekatuentzat, eta humilatzen denak ezagutuz bekaturuz garela, errezibituko du bekatuen barkamendua. Jesusen odol sakratuak garbituko du eta eginen du jinkoaren aur. Belaunik itoturiz, erran dezagun Jesus maiteari. Aita zerukoa mil esker, igorri duzulakoz Jesus eta hildelakoz ene partez. Nahi dut onartu nere bekatuentzat eginduen sakrifizioa. Eta ezagutzen dut ene salbatzailetzat ezen erranduzu. Ez dut kanporat emanen nere ganat heldudena. Ezkera dauzkitut zurea izatea Jesusen izenean.